Egia da distantziei eutsi eta maskarak jantzi behar ditugula. Besarkadak debeku ditugula. Bihar zer gertatuko den ez dakigula. Baina badago modu bat gure jendearen gandik hurbil sentitzeko. Arduratsuak izateko eta aurrera elkarrekin begiratzeko. Horretaz bai egon gaitezke seguru. Ateratzeko txanda da azkenik. Atera kalera eta erosi arropa dendan, zapata dendan, liburu dendan, lore dendan edo ostatuan. Merkataritza bizia delako. Orain gure txanda delako. Auzo, herri eta hiri gisa ditugun erronka handien protagonistak izateko txanda iritsi zaigu. Denok aurrera jarrai dezagun. Horregatik, zure auzo saltokitik ezagutzen, enplegua sortzen, aholkuak ematen eta ahalegin betean teknologia berrietara egiten den horretatik, zure fideltasuna, konfiantza eta babesa saritu nahi ditugu makina bat erosketa obaridun, 50 euro artekoak eskainiz. Gure txartelarekin ordainduzkero, merkataritzaren txartelarekin. Zure saltokia gara, orain gure txanda da.